Bereziontara, gaurkoan elkartu beha hemen zutegi Usurbilgo musikaren eta kulturgintzaren koba hontan euskal literaturgintzako kidiak, idazliak, haiekin batea etorriko dira musikari kantubile ezberdinak, bat antolatzaile batu beha hemen, eta haien lan hori proiektatzeko ere, hainbat komunikatzaile eta kazetarire ditugu hemen, eta etorriko dira, hori gutxi balitz, hemen parian justu ditute Odarregiko ikasleak, eta ze garrantzitsua, hemen egiten den guzti joi, transmititzia ez, kulturgintza guzti hori, euskal kulturgintza guzti joi, gure eskoletan da ikastoletan baita ere erakustea. Ez da kasualidadia, euskal kulturgintzako ekosistema guzti jau hemen batu izana. Ziurren nik zuetako askok, honea bidean, Mikel Laboa plaza burtzatu dezue, ez umetaren mural azpiti pasatzeat eta urtero hartze anadei txakunen doinu pian jartze zaien lore sortaren monolitoaren albotik pasatzeate. Eta seguruenik baita ere izen handi hoien guztien albotik pasatzakin batea, pandemia garaian sortuz bakardegi isolatuz proiektuaren partaide izan zian herritarren albotik pasatzeate. Etxian ginen gotortute egun goibil baietan 8 astez egunero kulturgintzako proiektu ezberdinak etxeratzen ibilizian herritarren proiektu ikeragarri ura gogorakarri nahi nun. Eta ben ja, pandemia gogoratzen hasita, Usurbilen egon da, nik uste kulturbira ekarri berdola gogoa ez. Nik uste bertan beraren edo dena atzeratzearen singela, doinuak, musikak leku guztietan modan zeuden garadien, Usurbilen beste nola baiteko autu hartu benun, eta aldarrikatu benun, hori zela momentua ez, kulturgintza etzela soilik aisialdiko edo konsumerako produktu soil baizik eta itxialdiak akutsizun bezala kulturgintza gure nortasunaren, gure identitatearen, gure bizitzaren erdigunea bazala, eta tokatzen zala behi buelta bat ematea, behi itzultzean beste eman ziguten guzti hori. Orduan, ez da kasualidadia, nik uste hemen ote Usurbilen herri eragile izan da kulturgintzan betidanik, baina herri sortzaileare bai, eta horren adibide da, segurazki, hemen kultur departamentuko kideak hemen badago, emaite, eta justu, aurten abian jarri duen kultur sorkuntzako diru laguntza, 10 sorkuntza ezberdin, 10 kulturgintza produktu berri sortuko dira Usurbilen, eta ez da nik uste ontzaren gaur diko ez dula, azkenengo 2 urtetan Usurbilen 6 musika diska aurkeztu dira, sortu dira. Eta ez bagarrik herrikoak, kanpotik etortzean proposamena ire, bide egiten diegu, eta nik uste itxalo borda hemen onduan dagatela, eta horietako batek, balio izantzun, itxalo borda, oendik eta gehiago Usurbildar bihurtzeko. Eta gure artean izan genuen pasaren urtean, eta gauak zuri Usurbilen kontakizun eder horren bitartez, ez lekukotza horren arrastua utzi zigun. Eta holako beste proiektu bat, aurkezte etorri zitzaidan urte hasieran, kafe baten bueltan, Aritz, nik, Aritz, idatzi zianien, imaginatzen nun, izango zala betiko euskaldun zahar meninguruko norbait, eta bakin topo inunien esan, ostras, lehenengo aldia zen ingles jatorriko euskaldun bat ezagutzen nuna, baina eruna espero zen, Xaber Usabiagan lexikoa eta euskara maila akutsiko zianik, horregi. Hondikan aketxo txunditu zian, esan, ostras. Eta, egia esan goizuen, ipuktegiaren proiektua enula ezagutzen gertutik, ez entzuna banuela, baina enula ezagutzen, baina nik uste oain arte ipatu ditudan komponente guztiak ez Usurbilek bultatu ditunak, Usurbilgo kultur ekosistema guztia hemen, gaur hemen elkartzea, kulturzaliak, sortzaliak, antolatzaliak, komunikatzaliak, transmisoreak, ezitzaliak, oitanak hemen elkartzeitu buktegiak, eta hori gauza ondila da ez. Nik uste, bide hori jorratu behar deula, eozein kultura dirazpide bultzatzeak orduan, gaurkoan izango da euskal literatura, euskal literatura bultzatzeko hemen gaude kultur ekosistema guzti hortako protagonistak eta komponentiak. Eta uste, dano batea ez balin badeu, arra uniten nekez muituko deula
euskal kulturgintza ertzetik erdigunera, oentzat nekez bultzatuko deula modu efektibo batian, orduan, bueno, behonda izuela, buktegia, ongit horri usurbilea, zorionak 5 urte hauengatik, izan daitezela beste hainbat urte, eta beste gabe itxarokin utzuk izuet pixkat gaurko egitelauan txetasunak entzuteko. Eskarrik asko eta berriz ere, ongit horri eta zorionak. Buktegiren 5 urteak ospatzeko bildu gira, ematen du pixkat mezan bagina bezala, anai arrebok, ez da holakorik bat ere. Bildu gira hortako, eta uste dut 5 urte hauetan, buktegik leku handi bat hartu duela euskal literaturaren panoraman, askotan aipatzen da referentzia gisa edo teksto bat bilatzen denean, Googleek eramaiten gaitu buktegirat, eta beste argitaletxeen web orrialden ekin batera. Bada, beraz, aukera bat gehiago, autu bat gehiago, gure literaturan barna sakontzeko. Egan behar da, buktegin agertzen diren lanak, ez direla baitez bada argitaletxe normaletan agertzen. Aipatzen zinuen periferia, zuk, eta uste dut argitaletxe periferiko bat bezala kontsideratzen aldugula, baina periferikoa diren guziak bezala zentralitate handia badu. Hori badakigu, euskal kulturan periferikoa gira, baina erdian gira. Aspaldiko proiektua da, hoitzen duela 10 bat urte, main inguru baten ondotik, aritz etorri zitzaidan itzuli berri zuen liburu bat ekarriz, antzera, nola zen? Hamaika antzera edo? Elur antzara, gara, mire esker. Eta hamaika argitaletxea, ez? Beraz, liburu hori eskoan, eganez, aterako du, irekiko dut, olako buktegi izena behar bat etzun oraino, baina webgune bat, teksto publikatuak, ez diren tekstoak publikatzeko, eta nahi nuenez, nik ere teksto bat bai ezko eman nuen, eta ikusi nuen denborarekin buktegi idekizela, liburutegi bat bezala, eta egia da, hainbat eta hainbat euskal literaturako izenen lanak ere aurkitzen aldirela buktegiko orrialdeetan. Mil esker beraz aritz, eta txalutzen aldugu, zergatik ez. Eta banuen ere, horako, aipamen berezi bat, eta esker bereziak emateko Usurbilgo herriari, biztan dena. Gaiten dugu euskal kulturaren, berak ere, Lukenek ere hori azpimagatu du, euskal kulturaren bihotz pilpiratsua dela, eta hala da. Hala da Usurbil bere auzo guzietan, hain ezberdinak diren auzo guzietan, auzo guziek badutela bere nortasuna, eta nortasun anitz horiek bilduz Usurbil egiten dutela. Pixka bat da, Euskal Herria egin nahiko genuken bezala. Auzo ezberdin bakotxeak bere nortasuna txikitzen du, baina biltzen girenean, gure berezitasunekin indartsuago plazaratzen gira. Eta horregatik, mire esker Usurbil herriari, eta biztan dena herriko etxeari edo udaletxeari, ere bai, kultur zerbitzuer eta beste. Zutegi eta hemengo liburutegiari ere bai, bakartxo hor dago, gure gogoetak hartzeko, gure pentsamenduak biltzeko, gure batzuetan gure bihozminak ere goxatzeko, beraz liburutegia ezinbestekoa da, eta hor ere bada alako lotura bat buktegiren eta hemengo liburutegiaren artean. Azken gauza bat, nahi nuke erran, ahantzi gabe, hemen markatu dut ahantzi gabe, beraz, ez dut ahantzi behar, bazkide egiten ahal gira. Buktegiren bazkide egiten ahal gira, eta hor kanpo aldean, badago horako mahain bat, eta hor bazkide egiten ahal zirezte, bazkide izateak emanen dizkio buktegiri ahalak ekonomikoki eta aintzina segitzeko bere lanean. Eta ere, irakurketa doain eskaintzeko orrialde horretarat joaiten den bakoitzari. Hori ere garantzitsua da. Zenta horitu gira ordaintzen, zuzen da ordaintzea batzuetan. Eta beste batzuetan, plazer egiten du ere, ordaindu gabe, opari gisa hartzen ditugun gauz horiek, on egiten daukute ere neurri batean. Beraz, deitzen zaituztet, bazkide egiterat, hori ene lana da,
Buktegi kultur elkartearen bazkide egiterat, eta liburu ez bakarrik liburu ez, audio ez, eta bideo ez ere gozatzerat. Hori ere, ez dute ganaztapenean, baina buktegiren proposamena ez da bakarrik idatzia, edo idazkia. Da ere bideoak, elkarrizketak, elkarrizkateak, ikusi duzue hori ere, idazle batek beste bat elkarrizketatzen, eta bideoak eginak idazleekin. Eta ere zonbait ikusgarri grabatu dituzte, eta horiek ere eskaintzen dituzte buktegiren azalean. Hene predikoa ez dut oraino fini, baina kasik. Ni erabea naiz, ez dut maite hitz egitea, baina mikroa dudanean, when I have the mic, bref. Beraz aurkezen. Hasiko gira poesia itzulera saioarekin. Hemen diren partaide askok poesia bat hautatu dute, eta poesia hori ez hautatu duenak, baina beste batek irakurriko du. Ofranda edo pari bat bezala. Edo lekukoa korrikan pasatzen dugun bezala. Lekukoa poesia izango da. Gero, 11:00 izango